Beno, ikusi duguna mi kontenidon gordeetan Smart programaren galerian bertan dauden irudi batzuk. Baita, nik ordenagailuan gordeta ditudan beste irudiak eta oraingo honetan beste artxibo motak, adibidez flash artxiboak gordeko ditugu. Honek SWF ekstensioa dutenak dira. Nik ordenagailuan batzuk deskargeta ditut eta hasiko gara. Adibidez, insertar, artxibo flash, ruta eman ondoren, adibidez aukeratzen dut batuketak. Zabaltzen dut, eta hemen dago. Nik orain, emango dotzat, kopiar, eta galeriara joan da, mi kontenidoan bertan, lehen sortutako, adibidez, matematika karpetan, nik klikatu egiten dut, eta pegar emango dotzat. Bueno, kasu honetan, ikusten dozuenez, imagenetan barik, interaktiba eta multimedia sortu jat beste artxibo mota. Hau da, berak bereiztu deu artxibo mota hori, eta orain beste atal batetan gorde ditu. Berriro egingo dugu, gehituko dugu orrialde bat, eta berriro egingo dugu prozeso guztia. Insertar, artxibo flash, eta adibidez tangram, edo tablas de multiplicar eta dividir. Berriro, kasu honetan, biderkatzeko edo zatitzeko balio duena, eta bardin egingo dugu. Mi kontenidon bertan, joango gara matematikan, eta orain, kopiatu egingo dugu. Kopiar, eta hemen, pegar. Orain, gehitu egin dozku, bigarren bat. Berriro egingo dugu, beste hirugarren batekin. Baina kasu honetan, behar bada sortuko dugu beste karpeta bat. Adibidez, sortuko dugu beste karpeta, tangram. Adibidez. Tangram. Orain, joango naiz, beste horri bat zabalduko dut, eta joango naiz insertar, artxibo flash, eta hemen dauka bat, tangram deitzen dena. Zabaltzen dut, eta berriro ere, kopiar, banoa, mi kontenido, tangramen barruan, pegar. Eta hemen sortu dau, karpeta honetan, interaktiba eta multimedia. Joten badut, eman egongo litzateke. Bai, berriro egingo dugu beste batekin. Insertar, artxibo flash, eta adibidez, definición de recta perpendicular. Zabaldu, berriro ere, hemen. Kopiatu emango dugu, eta kasu honetan matematikan gorde. Pegar. Eta orain matematikak, interaktiba eta multimedian, 3 artxibo agertuko litzatekez.